Azalpen txiki honen bidez, dirulaguntzak justifikatzeko zer egin behar den ardituko dugu, labur-labur. Aurten, dirulaguntzarik jaso baduzu, irakurri eta entzun arretaz, zer eta nola aurkeztu behar duzun. Laguntza eskaera egin eta onartua izan ostean, aurkeztu duzuen jarduera edo proiektua eginda egon behar da. Gero, izan dituzuen gastu guztien fakturak edo eta egiaztagiriak eskura izan behar dituzu. Hauek dira aurkeztu behar diren dokumentuak. Egindako ekintza deskribatzen duen memoria. Laugarren eranskina bete, sarrera eta gastuen balantzea, hain zuzen. Bosgarren eranskina. Faktura guztien zerrenda. Gogoratu faktura batzuk ere aurkeztu beharko dituzula. Ekintza zabaltzeko edo sustatzeko erabilitako dokumentu grafiko guztiak. Esan bezala, ekintzaren memoriarako laugarren eranskina bete beharko duzu, eta, behar izan ez gero, aparteko dokumentu luzeago edo osatuagoren batere erantsia ahal izango duzu. Balantze ekonomikoa, laugarren eranskineko bigarren zatia da. Horri horretan, elkarteak izandako diru sarrerak eta gastu guztiak islatu behar dira. Bosgarren eranskina, justifikazio kontua da. Horretan, faktura edo ordainagiri guztien zerrenda egin beharko duzu. Faktura egilea, zenbakia, eguna, eta abar. Horriaren eskuinaldeko zutabean, markatu beharko duzu dagokion faktura hori ordaintzeko udalak emandako dirulaguntza erabili duzun. Ezezko kasuan, ez markatu ezer. Markatutako faktura guztien kopuruak batzean, udalak emandako dirulaguntzaren zenbatekoa, edo handiagoa, eman behar du. Kontuan izan, laugarren eranskineko gastuen zenbatekoak, guztira, eta gutxienez, bat etorri behar duela aurkeztu duzuen proiektuaren aurrekontu osoarekin. Bosgarren eranskineko zerrendan adierazitako faktura guztien batuketak, gutxienez, proiektua egiteko udalari eskatutako zenbatekoaren berdina izan behar du. Hau guztia argiago azalduko dugu adibide baten bidez. Beste aldetik, udalak onartutako laguntzaren zenbatekoa, gutxienez, faktura fisikoen bidez zuritu beharko duzu. Hau da, aurkeztu behar dituzun fakturen zenbatekoak batzean, udalak emandako kopurua, edo handiagoa, eman behar du. Adibide honetan, argiago ikusiko duzu. Eman dezagun proiektuaren aurrekontua 10.000koa dela, udalari eskatutakoa 7.500 euro direla eta udalak 4.250 onartu dituela. Hala izan da, laugarren eranskineko gastu guztien batuketak, gutxienez, 10.000 eman behar du. Bosgarren eranskineko zerrendan agertzen diren fakturen batuketak, gutxienez, eskatutako laguntzaren bestekoa izan behar du. Eta, azkenik, esan bezala, aurkeztuko dituzun faktura fisiko guztien batuketaren emaitzak, udalak onartutako 4.250 euro, edo handiagoa beharko du izan. Ez ahaztu, aipatutako dokumentazio hori guztia, udalaren erregistro elektronikoaren bidez aurkeztu beharko duzula, dagokion epearen barruan. Bestelako argibiderik behar baduzu, jar zaitez harremanetan arloko teknikariarekin.